Bueno, orain hitz egingo dugu bigarren atalari buruz. Bigarren atalak hitz egiten du lan eskarmentuari buruz, o lan esperientziari buruz. Bai? Bueno, atal honetan, komeni da banan deskribatzea izan ditugun enpleguri garrantzitsuenak, bai? O denak, azken baten, bai? Aipatu behar da, praktikaldiak eta lan eskarmentutzat jotzen direla, bai? Beraz, nahiz eta lan harremanik ez egon, praktikaldi bat baldin badaukagu enpresaren batean, gure kasuan zikloa bukatzen dugunean, egiten ditugun praktika horiek, adibidez, islatu beharko liratik, bai? Erabili den ordena, eskarmentua adierazteko, izaten da azkenengotik hastea eta hortik atzera egitea denboran, bai? Egia da, kurrikulum askotan, orden kronologikoan agertzen dela, da lehenengo eskarmentua, lehenengo tokian, bigarrena eta horrela azkenengo arte, baina gero eta ohitura handiagoa dago izan dugun azkenengo eskarmentuari ipintzeko lehenengo tokian, eta hortik atzera kaitea. Bai? Bueno, eskarmentu horiek adierazteko modua ere da lehenengo data ipintzea, eta data zehaztasunez, da, komeni da urtea eta hilabetea adieraztea, behar bada egunak ez dauka horrezteko garrantzirik, baina bai, 2018ko urtarriletik 2019ko maiatzera. Bai? Eta oraindik toki horretan baldin bagaude, utzi daiteke zabalik, bai? Hau da, jar daiteke hasierako data eta bukaerakoan jarri eten puntuak eta horrek adieraziko luke oraindik bertan jarraitzen dugula lanean, bale? Bueno, dataren ostean, eginkizuna, enpresa jarri beharko litzateke, bai? Eta ondoren eginkizuna edo lanpostua, bai? Ondoren komuniko litzateke zehaztea eginkizuna eta ardura nagusiak zein izan diren, baina hori sartzela da batzuk, hau da, ez dezela okupatu lerro baino gehiago.